Lehen sektoreari lotutako dolumen barikuaren azoka daukagu gaur Laudion, eta egia esan da, gauzak ez badira aldatzen, badirudi laster guztiok lehen sektorean lan egin beharko dugula. Eta ohikoan bezala, jendetza batu zaigu hemen azokan. Zergatik da zure ustez, holan, beti egutegian daukasun data bat? Gu Laudion Gorrozkotik Laudiora askotan ezertu gaz. Laudioa zaukindu relazio handiet, da gaurko gune izinde guretzat, ez guretzat, lehenako entzapero bai, jaibet intezan handie. Bere gunean zertu, hausuniak, jentea, etortzezan, bat abeste berbaz inteko, apurbet, nahite lehenakoak gure gurasoaper zian laudikoak, arean, batzuk, tanak ez, gorozko kakaz. Bai, beti egon da, Gorrozkotik Laudiora harreman gehiago, egon da, berbaz, hitzek egiten euskieraz, eta guzti. Gaurko gune dalako Laudion handie. Ze Gorrozkon, abadeak, jai gunean, vigili intezan, bai Laudion gaurko gune lokalea jaletik, hori behizateren lehenakoak, guk hori jaten du egun guztietan, lehenakoak jatenen hori bero bai. Gaurko gune zaila zate guzu, handi da. Eta azokako gonbidatu bereziak nola ez, bereak dira, baina, ez dirudi eurek bereziki disfrutatzen duten, behintzat, taloa jaten dutenekin alderatuta. Nana ez da Borroka, eta hemen daukagu Tuboseko komiteko ordezkarietako bat. Zer moduz taloa, Borroka eta mobilizazioaren oste, zen ezartzen da? Oso ondo uztartzen da Borroka eta taloa, eta hau itxel dago, itxel dago. Eta gaur ere mobilizazioa egin duzu hemen, ezta? Bai, 2 orduko mobilizazioa, apurtzu bat mugituz Laudiotik eta orain azokaz disfrutatxera, eta ambientea disfrutatxera. Sonia, ikusi zaitugu korrikan, nolakoa korrikan parte hartzea eta liberean honen antolakuntzat ematea? Eske oso unkigarria da, orduan oso ondo korrika egiten, gaur agujetekin, baina posik ere, nahiz eta guraldi txarra egin, kriston giroa dago eta jendia posik hemen animaliak ikusten, gauzak erosten eta disfrutatzen giroaz. Dolumin barikoa da zuentzat agian urteko eguniko gorrena? Laudion bai, urteko azokari potentena da. Eta egun honetan ikusten dugu pastelak, txoripanak, zer da gehien saltzen duzuena? Euskal pastela gehien saltzen den produktua da. Eta gutxi gora bera, zenbat saltzen dituzuen? Hori ez da esaten. Oh!